Hemen egiten ari gana da, azaleko mingizaren prebentzioko kanpaina bat, orduan, zabaltzen ari gana informazioa da pixka bat jendeari ezagutaraztea nola identifika dezaken azalean lesio bat duenean, ez? Orduan, lesio horiek normala izaten dira, minbizia sortu aurretik, azalean egoten diran gora berak. Orduan, bueno, hementxe gaude, jendeari informazio hori zabaldu nahian, alde batetik, eta bestaletik ere, badierazten, neguzkiaren aurrean zera abesgarri natural daukan. Zekan pertsona bakoitzak, abesgarri natural ezberdin badaukagu eguzkiaren radiazioen aurrean, eta bueno, horren inguruan informazio ematen ari gera, neurketa egiten ari gera, eta bueno, pixka bat ere, jendearekin gogorarazten, abesgarri mota hartu barritugun, izan behar dugun, udaberrian, udaran, eta bueno, neguan ere, eskiatzera joten bagera, eta horrelako ekintzak egiten baditugu. Horrokorrean, ekartzen dituzten zalantzak izaten dira, lunarrak edo, mantxa berri bat sortu behar emazaie, eta hori hona da, edo txarra da, hori asko galetzen dute, ez? Bestalde ere, aurrak beti, dakiguk asko kezkatzen gaituztela, ez? Aurrak nola babestu, kremak eman, ez eman, kremak onak diren, ez diren, horrelako galdera dexenterekin etortzen da jendea, ez? Egia esan nahiko bariatua, adin ezberdinetako jendea etortzen da, aurrak ere hurbiltzen dira, gainera ere badugu espazio bat txapak egiteko, eta liburuzkatxo batzuk beraiei egokitutako informazioare ematen diogunez, egia esan, ordutegiaren arabera, baina adin ezberdinetako jendea etortzen da. Bereziki daramagun udararekin, ez? Euria egiten ari du, lainetuta dago iagunero, eta badirudi, daukagun percepzio edo jende asko dokan percepzioa da, egun horietan ez tegura inungo arazurik eguzkiaren aurrean, eta hori da aukerrena, ez? Gaurko eguraldi batekin, bai, kezkatzen garela guztiok, eta abesten gara, edo saiatzen gara abesten, baina nire nintu dagoen eguraldi egun batean, radiazio berdin-berdina da, eta arriskua orduan eta handiagoa da horrelako egun batean, ez? Argi dakigu, gaixotasun batean oinarrizkoa dana beti da prebentzioa, ez? Ikerketak noizki informazio asko ematen digute eta bizitza asko salbatzen dituzte, baina prebentziorik gabe ez daukagu ezer egiterik.